Bueno, a ver, botoi honekin, hau, goikoa pixtet, ondo. Beste honekin, behikua. Vale, ondo dazka, saio hasteko beti konpratu behar dut da. Goikoa, eta laugarrena, hemen behikua. Vale, txaltzeko, blokeatzeko, eta botoi gorri hau berria da. Zertako izango tea? Ez zuk aldatu biluzik, nahi baino arrautza gehiago prejitu ditzakezu. Ai, ama, hau de gau bitru, ai. Txistia kontatzeitu na, venga, berriro eman berdiot, bani joa. Klima aldaketarekin, geroz eta mae. Ai, ama, gaurkoan ebai, arra jodiate, beitu, honi eman, txak, eta bitruak ez, hemen manez, haundit ja, astigarraga, zer moduz? No, haundi ez, baina... Bueno, bitxikila gea. Nola guan txistia zukaldariana? Ba, ez tala biluzik zukaldau ber, zen nahi baino arrautza gehiago prejitzia. Ni katxila, ma, arrautzak ez dianak ebai, kontu zibili. Bueno, proposamen baten diokire burua, ez da? Aurreko urtean bintzat, egunero, txiste bat kontatuko guala. Bai, gutxinez txorrada bat botako nula. Eta nun bota guan hori? Ba, Twitterren, eta hortikan Instagramea pasatzen dituen, pixkat idatzizko formatua txukunagoa iruditzen zitzaitelako. Eta gaur egune, bakarrizketan ea jaiz, ez da? Eta txiste horiak ite ditut. Txiste horiak ite ditut, ondo. Eta, zukalden, zemuz moldatzeaiz? Bueno, egunean behintzat inin berri zatean ez, batzutan hobeto da beste batzutan okerro. Bikain, adi lagunak, gaur ingo deuna da, Oilaskoa, era beresi batian, eta aldi berian, manesegin oso ondo pasa. Txistia eta negongo ja. Bueno, lagunak eta manes, garatuko izuet, kun pau Oilasko ingo deu, eta horiteko nundi noa ibiliko gean. Gero ere bai ingo deuna da jazmin arroza, eta aldi berian ondo pasa. Eta horiteko hemendaka Oilasko bularra, zatitxotan ingo deu, eta ontzen utziko deu. Hemendaka soja, dakau Modena, Jerez, ospinak, ardo zurila, gatza, eta hor ontzen utziko deu pixkat. Ingo deuna da sartai baten prejitu, eta behin prejituta da honian, atako du bertatikan, eta saltxa prestatuko dugu hortxe. Ingo deuna da, hemen tipulinan berdia bota, baita ere batzuia eta jengibria. Hoi pixka goxatuta da honian, ingo deuna da, piper bolatxoa bota, piper mina, eta kakaoetiak. Eta gero, bukaeran, botako dugu estilla, eta hoi dena pixka loitzeko, botako dugu harto irina, loitasun puntu hori. Gio, bertara botako dugu Oilaskoa, eta bukatuko dugu iten. Eta horri laguntzeko, esan duen bezala, jazmina arroza ingo dugu, dala hola arroz luze fin hau, eta ingo deuna da, arroza txuri-txuri alde batetik anegozi, eta gero barazkikin, ingo deuna da, bai natxuak, piperra, azenaioa eta tipulina ondo goxatu, eta ondo goxatuta da honian, arroza bertara botako dugu, eta salteatuko dugu sesamo olioakin. Ados? Bai, ados. Bueno, lanen hasteko, betu, ni Oilaskoakin jarriko nahu manez. Vale? Eta hemen jarriko etontzen. Eta beste alde, biharko deuna da, betu, baratzuria mendikan, bio hiru aleatea, txikitu, eta geho, txikitu berren betu, raiatu ingo jau. Raiatu. Eta ingoekena da, raiatu eta hemen txeutu, bale? Bai, baratzuria, hiru aletxo, eta geho jengibre emango dute, bai, bale? Bueno, manez, debatik etorri aiz, ezta? Bai, alaxe da. Eta, esan bezala, goentxe bakarrizketakin hau esku hartzian, ezta? Bai, noiz benka emateit planez aldatzeko eta afizio berrin batzuk topatzeko, eta azken aldian eman ditena bakarrizketana, eta nahiko gogor eman dit. Bai, normalian baino gehiago irauten izaten. Eta gaina izan da pixkatola sorpresa baten bezala, ezta? Herrian zeo nola eventoen bat, esan zilean hi humora gilea ez, ezta? Eta berta ditu, eta hasi eta guen goxatu. Bai, beti, tontokeiak esan zalia beti izan naiz, eta hola, txistia eta txiste izjokuak. Ondo emango gaitu. Historiak itekotan, bai, igual realizadoriak ez du iritzi berdin aukiko. Baina, hola zinitzen, lagun batek esan ziren, hauek torriko ia eta zeu animaduko altzea da.
nik behar ditut, egun batzuk hau, erabaki hau hartzeko, eta antolatzeko gehore bai, ez da? Antolatu eta prestatu, baina hori ja baina erabaki hartutakoa, ni hasi nintzen, esan nion, 3 egunetan esango izut animauko nahi zeno ez. Eta eguna pasatzean, esatez jan, animauko zabez, oa indikan ez dia pasa 3 egun. 3 egun pasazianean, ez esan berri zan nion. Eta hori dago ja zizian, beste buru uste batzuk, baina, bueno, egia esan berbaldima da uste, baino errexo ondo moldatu izan, holtza gainean. Bai. Nola prestatu guan, nola izan nuan bakarriz eta hori, zerrekin ibilitzan? Jo ni dutxa sartu nintzen, hasi nintzen bentsatzen. Zeren inguruko txistia egitea azkat, oso nitxo txiki batentzat izango estianak, baina aldi berian nik guztua egongo naizenak, eta erabaki nun, hemen kontatzekoak bezalakoak estian txistiak ingo nitula. Vale, hori, karo, ez dakik berdina telebistan da jende aurren da horregatzekena, hor holtza baten gainean hor gelditzitu gauzak, ez da? Bai, da ninork ez dizaten, hau ez, igual publikoak espaldi mauparri ikan ninten da zean, berri zaila euseitezke, baina normalian, bigarren 3. aldirako esatizu, bale, honen inguruko txiste egitetik. Eta, ze gauzak sorprendiu ziren, zerrekin atzea inberri zandek? Tokau izan zat, txisten bat beste, ez dana bereziki ondo sartu, gero, daude leku batzuk, probalekuak deitzeienak txistia probatzeko izateanak, zure burua lizentzia emate jozu pixka da arriskatzeko. Eta zientzia oso zail badaz, badazka txiste batzuk iruditzen izkitenak barbaridade maila berdinen daudenak. Eta jendiak grazi. Jendiak onartu izkitenak eta beste batzuk onartu ez dizkiatenak. Eta tokau zait noiz txisten bat bota eta esatea, bale, txiste ez dut berriz. Eta, gero, segun ze arlotan zauden, orduan bai txiste batzuk balio eta ez zatzuk ez da? Bai, batez ere sensibilidade zehatz batzu loturiko dianak, bai. Baina ez pentsa, entorno aurrerako iagotan da ere, ez pentsa hainbeste desberdintasun egoten da nikan. Gaur egune bai dago pixkat zailagoa, garai baten txistia era guztitako eta erresagoa esatezian da gaur egun pixka jendia gehiagi unkitzen dugu, gehiagi... Enuke esango nuke humorista izateko garai honak diala. Bai, Eo zer esan dezakezu. Esan dezakezu, zaituzte kartzelara emango, edo, bueno, muga batzun baitan, baina, bueno, beste garai batzutan nik uste okerrago izan dela. Egia da, gai batzukiko beste sensibilidade daola, eta txiste asko gaizki sartu diala. Ikuste dituzu ETV-ko haindala 10 urteko programak, eta igual gaur egungo filtrua lukete pasako. Hori dek, kantu batzuk bai, baina hori kantu batzuk filtratzizkien pesatzen, eta gaur egungo reggaetoia entzutek, eta esatek gai erra botatzizkile. Baina hori entzutezu batea etu gabe, ez? Aitzen jartze aldin bat ez etzea bertan gehatzen. Eta zure bakarrizketetan, ze gai jorratzituzu, zerrekin ibiltzen zea? Mordo bat, gaina naiz pertsona bat, asko zentratzen dana txistiak itean, eta txistiak, gai bati buruz igual 3 txistia, eta txistekin eta marzea. Mutxa gelditzeko, orduan eman inberdiok, ez da? Alda berdezu gaiz asko. 2 minuturako emateizun gai bat, gai on bat da. Eta zemat iraute dira bakarrizketak. Hor guain behiza, jenjero, nabek ura pasai, errazkan, hori gutxi hemen, bai, berdin erabaliko jau. Eta honi ingo jokena dek, behiza, labanan bestaldeakin, pizkatolak endua sala, eta salak entze jokenian, horre bai, raiatuta guzten dugu, bale? Piskat bakarrikan, ez? Hori dan ez dilo botako? Ez, horrela, mutxorra bat botatze jokola. Hartu hau, lehortu eta txintxili gatzeko. Eta ze gai ibiltzea izgoentxe ire bakarrizketan. Hain nabil ordu beteko. Gai asko intitutuk, ez da? Ze aldatzen gute. Mordo bat. Ordu bete? Ordu bete. Berrota, 6-7 minutu. Gutxi gora bera. Depende, jendiak parre egite baldin bau pixka geixio. Orduan, fleksibilitateak agreba ire bakarrizketetan, batutan luzatu itea, izuestean ez? Bez, pentsa, mesango nuke bereziki bana izela bastante erlojua bezalakoa. Antolatua eta... Berrota 6 minutu izate baizut. Hortxe biliko naiz. Eta ez konstiente egitetelako, bezik eta nik uste nahiko erritmo markatuan egitetela eta aurrezan dezaketela zenbat luzatuko naizen. Eta ze gai jorratzitu gehiena, zein dituk hor gehien gustatzen ezkikenak? A ber, naiz bereziki gai personalez eta hola gehi jarduten den pertsona bat. Eta azte baldin naiz gai personalez itzizketan normalian jotzen dut, pixkat elementu fantasiosoagoetara, realitatea eta fikzioa nazten da. Humore observazionala deitzi zaionari asko iten da. Fijatu zea hontan, fijatu zate hontan da, egunerokotasuanean iten diteun, ikusten diteun tontakeiak, sekula gehatu etzenak pentsatzen.
orokorrean nolako kontutan sartzen naiz. Naiz hain storytelling egiten duen... Eta hauek, inventatzen dutanak, o norbait badakakire ikurra dekena eta are ikusita eta moldatzea izena, o nola egiten duk historia hauek, nola moldatzea iz? Egia esan, naiz pertsona oso frikia humorian kontu hauetan, flipatuko zenuke, zenbat beste jende bat zenbat humore kontsumitzen eta ibiltzen da. Zango nuke ingles oso txarra dakatelako, baina naiz gehiegi humorea kontsumitu zalea, eta bai, normalean neukite ditut prozesua izaten, ideia, potentzial duen idea bat okurritzea izu, handikan egun batzuta aurri bueltak ematen aztezea, garatzen duzu, deskartatzen duzu, igual jende aurrian probatzea iristezea, eta bueno, negoziak eta hortan utezen. Eta txiste bat betzen da gauza txarrak entzen. Nola egoria, txarrak endu. Sobran dauden hitzak endu, gai baten inguruan dazkasun txistetan, 3-4 honenak hartu, eta horiek zukutu. Hobeto dira 5 minutu hon, 20 erdipurdiko baina. Eta, hau danak kudeatzeko, holtza gaine hiotza izenen, ze ioaiz, o transformatu iteaiz, o nolako aiz, holtza gainean? Ez, zango nuke nahiko naizen bezalakoa naizela, eta zerbait orokorra dala, ez? Badabe kasuak, asko ze pertsonaia gotikan ibiltzen dianak. Baina normalian izaten da zure bertsio esageratu bat asko jota. Ezaguarri batzuk esageratzen dituzu, inkluso lizentzia batzuk hartzen dituzu, lagun artean esango zenituzken gauzak esateko kontestuak emateizun errestasuna batik. Eta hemen esango nituzkena, baina beste nun baiten esango zenituzkena, eta holako soltura hori... Eta ze gustatzen zegi, areto txikitan, plaza honditan, nun tokatu zegi biltzia? Tokau, hemen nik uste tokatu izan zaigula asko bertsolariekin izan dituzten formatu antzekoak itia, eta ez da bereziki plan ona. Tokatu izan zat, bazkalosten batzutan ibiltzia, herriko festetan, aretotan ebai, eta diferentzia, ere zegokien hola pixkat zine estiloko aretoiek izaten dira distrazioi gabe, iluntasun pixkatekin. Jendean, oituta ez da jendeak kosta itxezaio para itia. Eta horrek izkazatzen areto baten buru belarri balin bat zeugiri, baina afai baten bueltan da jendia ez bai kentzuten, da zirakoak besteakin lotzen bai, eta jendeak ez dizik harrapatzen, ez da? Oso formatu sensiblia, eta gainean nire humoria egiteko modua da, txiste asko botatzea, eta orduan ez baldin bat oso adi galtzen aztezea. Eta galtzen azte baldin bat ez du baino ondo funtzionatzen. Eta txisten bat baldakak, egon nahi mango zio, kontatuko txisten bat. Nahi baldin bat zuen man, bestelako moztuko dugu. Venga, botako ziot, venga, bota txistia, a ber. Zuri, furgoneterua gustatzen ezkizu zure? Bai, gustatzen ezkitek. Bardun, Berlina egun. Bai, zehan kotxe gehienak Berlingoa dira. Bai, izi alikatia. Ipaki bat behikura jutekela behin, eta esate ziokela, hemen mina zekat, bajuna hemen likani. Batzutan kontrako izatea, meikuan jutezea eta handikan kaixik ateatzea. Oidek. Ai, ama. Hau, etxoak eipila esan berrea. Eta humorei gabe zingo genian bizita ondan, Batzutan pauta da nahi, etxorrak esatetik. Bai, guri bai bentsat. Bueno, hau listo zekau. Bai, gero nahi bat bezu esan. Ez, gero ingo deuna da, salteatu lehen da bizi oliaskua, oliaskua eta gero ja botako dugu unen berdia eta bai jengibre eta batzu ja, eta ingo deuna lehen da bizi erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Bale. Eta segituan gaude bueltan. Zehazki jungo gea adurren gana, ondarri bira, eta gaur Asiako errezetak batekin gaude, eta bea beste batekin dator. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, adur Arrieta naiz. Ongitorri berriro ondarri bira. Gaurkoan Asiaragoaz. Azen olako errezeta prestatuko dugun. Venga, guazen zukaldera! Gaurkoan Inderagoaz. Butter chicken, oilasku kremotxua. Igual ezautzen zute batzutan, igual tika masala, edo beste platerrakoren normalien indian pikanteak. Gaurkoan izango dira suabea, bale? Kurri elebeko dugu, baina ez oso fuertea. Hortarako erabiliko dugu oilaskoa, jengibrea, tomatea, tipula, baratxuria, pimentoia, kurri hautsa, anakardoak, arroza, gurina eta esnekia. Hasiko gera oilaskoa marinatzen. Hortarako erabiliko dugu baratxuria, jengibrea, kurri hautsa eta pimentoi pixka bat. Marinatzen dugun momentuan,
Beharko ditugu 2 ordu kamaratik kanpo edo gau guztia. Honek egin duna da, oilaskoa xamurtu eta zaporea hartu dadila. Oilaskoa marinatu ondoren, egingo dugu frikitu gurinarekin. Gero atera zartaetikan plater batera eta itxaron egingo dugu. Orain dela 15 bat urte junitzen indera. Eta izan zen esperientzia polit bat. Aitarekin junitzen, bera lanera juntzen, baina bitartean eukik genuen denbora pixka bat hango janaria jatera. Han dastatu nitun azenolako plater ezberdinak, baina gehienak pikantearekin. Hasieratikan bukaera arte, posterak ere bai pikanteak. Hango tripako mina eukik nuena sekula ez dute euki. Baina gaurko platerra hemen dastatu nun. Guk Hondarribian gaude eta ondoan Irunen ezagutu genuen indiar jatetxe bat. Han dastatu genuen butter chicken, gixatu hau, eta geroztik indiako platerrik goxoena niretzako baita. Eta saltza egiteko, sartai berdinean erabiliko dugu. Lehenengo tipula, azenareioa, baratxuria eta jengibre boteko dugu. Hori gozotu arte, gero tomatea gehitu, kurria, pipentoi hautza, gatza, eta hori gixatuko dugu. Indiako janaria normalean espezia asko dauzka. Gaurko platerra suabe izango da. Gainez, esnekia eta gurina ematen dio kremosidade puntu hori eta zaporea pixka bat lasaitu egiten da. Animatzen dizuet zuen etxean prestatu gaurko errezeta lasaiago izango dela, bale? Eta guztia biguina dagonean birrinduko dugu. Hori berriro zartaira pasa, oilaskoa gehitu eta gixatu ingo dugu 21 minutu. Bitartean, arroza txuria bat prestatuko dugu, baratxuriaekin, arroza ura, gatzapintxo bat eta listo. Montaia erresa izango da. Alde batetikan bol batean, gure kasuan koloederun bol batean polita dagoelako jarriko dugu gure gixatua, gure kurria, eta ondoan arroza jarriko dugu. Zuek zuen etxean, nahi behar zute ogiria jan, edo patata batzuk jarri, edo berdura batzuk jarri, nahi zuentena. Bueno, Joseba, hementxe dakau gure butter chicken. Venga, animatu zuen etxean prestatzen, eta urren arte, venga, aio! Aupa, Adur, artista hautza, eta zerrez dago xua egiteituken. Tazen badakiken, mundu guztiko errezataz. Bezarka hondi bat, eta gurian jarraitzeko behitu hemen. Kolorea hartu du, gure batzuak. Hemen guen arroza jarriko ez martxan, eta oilaskoa preskitzen jarriko naiz. Gio nik horren berdia moztukoet, baina bestalde hemen jarri berdeu gero arroza salteatzeko barazkin martxan. Eta igorrekin laguntuak, bale manes? Bai. Hemen ingo jauna edek, bitu. Azteko eta behin, bizak gorren azena joa eta tipulina. Azena joa zuritu nahi baek, honekin hobetu, ez da labanakin baino. Gero txiki egiten dek, bale? Eta gero hemen, hor bit tipulina ezkau maiganian, baina nik berdiat, eta gero berdia honeako bestia. Orduan, honekin moldatuko gaitu, hau gorden goiu. Bueno, kontatu egu, bakarrizketa egiteko garen, esan dekela ikute izela moldatzen, geho txiste batek beste atezkatze ikela, geho murrizten dekela, baina zehazki nola azteaiz, gaia hartzen dek eta nola kudeatzen dek. Aurrena testu bat idazten dek? Otxin izpilu aurrena azteaiz eta hor kudeatzen juteaiz, edo nola moldatzen? Enaiz ni izpilu aurrean gehiagi biltzekoa, batez ere enaizelako oso pertsona espresiboa eta energikoa, holtza gainean orduan, soso bat izango baldima naiz, ez dut bereziki hori gehi lantzen gehiago, garrantzi gehiago ematen. Baina humora gile bezala eta soso bezala ezin eiz presentatu ez da, Ni soso bat naiz, bai, nire bakarrizketa bat. Humore beltzakak, humore beltzare bai mote jo gordun. Momentu batzutan bai. Humore beltzanaren mundu bada, Neretzat da humore beltza batzutan astakeriagatik esatea dedikatzen dana, eta beste bat pixkatola finagoa izan lehikena da, saiatzen naiz finagoa izaten, saiatzen naiz. Baina, nuke esango humore beltza egiten duen pertsona nahi zenik. Naiz eta bat ematek igual, esango baietz. Eta nola moldatzea izadibidez? Ikuteaiz, eta zeiat testu idazten azteiz, o nola kudeatzen dek lan hau? Normalean importante izatea ideak idaztia. Ideak idaztia, batzutan kotxian zoazela okurritzea izu zehose aurrekon bati lotuta, eta hortzaz aberrailatzen naizenian, akordatzen naizen apuntatzeko, ze askotan astu iteia. Eta idatzitak horren gainean, aztezea, luzatzen, da hori esan da zela pixka luzatu, moztu harik eta hortan, gauza berriak okurritzea izizu, adar berriak probatzea ituzu,
aldatzen dezu ere askotan hasierako ideia hori. Esan dezun bezala, azkenian 3-4 minuturo gai esaldatu berdekela, azkenian gai pila jorratzen dituk, ez da? Adibes, ire ikuskusunak nola izenadik? Nire ikusionak margolari. Margolari. Eta margolari zergatikan. Hori, onena ulertzeko ikustea tortzia. Ikustea tortzia, baiz, ez dakaulako esplikazioik. Horrelako gauzak askotan farsa badia. Mateu zentzu bat dakala guztiak, baina, bueno, dia la moduz lotutako gauzan batzuk, arraultza bota eta horrek lotzeitun nolabait, baina pusketak izatea. Eta, orduan, baino, basekiatire gakotako bat txistia itukela, ez da? Bai, txiste asko. Berroita 10 minutuetan ordu bete hortan, zenbat txiste kontatzeko kapazai, zenbat botatzea dituk? Buruz esateko, minutuko 6 baino gehiago, uste temate dula mediak. Hori inleike, bai inleike. Minutuko 6, eta nola zen. Ez da kezertan onak izan. Ez da kezertan onak izan, baina, hortako inberdezu, hizkuntza asko optimizatu. Eta batetik besteako loturak ere, txiste bidez izan daitezela saiatu. Eta, horretarako sortu berdezu material mordo bat. Ordu bete itxeko, berko ituzu bi baino gehiago, deskarte guztia kontau ezkeo, testu asko. Eta testu hori, ikesan dekenare, bai, gero azkenian, ikusliak hortzeu dekenak bertan, esatei zein gustatu dekenain beste, zein ez, orduan, lehen da biziko ikuskizunetikan, bueno, zenbat ikuskizun emateituk margolari horrekin, eman dituk. Moldatzen junaiz batetik besteare, bai? Nire sortze prozesua oinarritu da batez ere, testu desberdinak probatzen jutian, eta gero babietatik batzuk aukeratu eta osotasun bat ematen saiatzean. Ez da izan zuzenian zerbait freskoakin bota naizela izena jarrita, esango nuke, ordubeteko 6-7 bat saio indan eskala, ordubeteko saioa bota aurretik. Eta antzeko materiala eta probatzen junaz, ordena desberdinaz, eta jan nahiko itxita zehola pentsatu detenean, orduan bai, bota edela, jende aurrera plazaratu. Eta hor bat zeudek humoragile asko, kudeatzen diela asko, eta sartzeitukela, o sartu, o txintxatu, edo nelkarrekin ibiltzekela ikusliakin. Ire ikeola itendek? Ez, da enau gehiagi tentatzen. Igual noizbait probatzen bukatuko eten formatu ba. Bota zakorionea? Baina, oaingoz behintzat, enau proposamen horrek gehiagi tentatzen zait. Iruditzen zait, askotan oso humore basikoa izaten dela. Egia da, entzuleak asko konektatzen dula. Zen momentuan bertan horrek gertatzen nahi danean impresio hori, nabarmenagoa da. Baina eurokorrean, edo grazia egiten duna da... Eldu jo, goni agertu dan pertsona daure txiki-txiki. Bai, hau lehen da biziko geruzak endu jo, sustarrare bai endu jo pixkat. Vale. Eta txiki-txikin. Vale. Vale, eta orduan ez, guengoz ez kolako egiten behintzat. Ez, eta igual iritsiko eguna, baina behingoz behintzat enau tentatu. Igual probatuko eta deskurrutuko ona naizela hortan, olakon bat eta guztau bitezatela, igual bai. Baina behingoz ez diot aukera eman. Dikan, guandikan adibidez, uda hontan ibiliko aiz alde batetik bestea, eta margolari honekin ibiliko aiz. Danetik, ordubeteko saioa egiten detenetan bai. Baina askotan ezagunak ez gehan bakarrizketalari onartian eta askotan bakarrizketalari bat baino gehioko saioak egiten diteu. Eta orduan beste testu batzuk pintzen nijoa, etorkizuna behira, beste ordubeteko saio bat osatzeko asmotan. Ja eukiko dituk idea, zoze idatzi eta eukiko, bai, ez da? Azkenian, holako batekin azte zatenian ja beste antolatzen aiziate, ez da? Ordu erdi bato badakat ja probatuta nahiko sendo funtzionatzen duna. Bikain, eta proba horiek zeiteitu, familie geruan, launekin, o nun izan ditu lehen? Hasieran hasi nintzen, lagun eta familikoekin probatzen, oso publiko zaila. Bai, Bai, publiko horrekin funtzionatzen da jende gutxi, daude oso espektante, ez dira ere guztiz objektiboak zurekin. Eta da oso publiko zaila. Hor, asko probatu izan ditut nire arrebakin, nire arrebak hemen hontan, bere kontua kontatzen ilustratzaile zientifikoa zala eta etzala. Arek... Zure arreba torri zan? Nire arreba torri zan. Magi. Magi, hoi ekarri zina, ez da? Seguro. Zientifikoa. Seguro, bai, esan maitezat buru zurro. Vale, ona. Eta, orduan arrebakin ez aiko meni.
Arreba da pertsona esatizuna hau ez zaitu gustatzen. Ja. Eta hori ondo dago. Ja. Hori ondo da, batzutan ez diot kaso ikanin, eta beti ez du asmatu izan behar. Baina, bai, hola, gutxinez, irizpide fiagarri batzet. Indezun hori txarra dala esango izun jendia ez da asko izaten. Ja. Ako jotzea, eta... Hortako umiak ere honak izateituko, ez da? Baina, bai, igual ire... Humore kontutako ez. Ez. Ja, porque nola arrapatzen duen ez duen arrapatzen beste historio, bai. Da publiko itxarrena, umiak. Bai, X egiten dek, publiko helduan zago, gehiago? Bai. Azkenean, umiak etortze aldin zaizkizu, ez dienteatzen ezertaz? Ja. Beraz, jakin, bakarrizketeta zoazenean, ez eman zuen umiak, la norbaitekin. Bai, ez dienteatzen aspertu iteia, eta sortze dute tensioa. Sortze dute tensio asko, zu gai batzukin sartze zenean jende heldua tensioan sartzea, umeak daudelako. Ja. Eta horrek asko ateatzeu. Zindia gaioiek, adibidez, zindia drogai buruz, umia hitzaiela, importa, baina drogai buruz hitziten azte baldin bazea eta ja tensioan daude. Ezin dituzuin baita ere, olentzeroi buruzko txistiak. Ja. Horre, katastrofe bat, igual gurason bat altxa eta zaplaste bat ematea etortze daizu. Mundo zio. Eta, adibidez, euskaldunak, barre asko iteia, o euskaldunak ere bai pixkat itxilla gaituko? Enuk esango euskaldun izatean kontua danik. Adibidez, publiko oituagoek barre errexiteute. Gehiago kostatzea zu herri txiki bat eta jutezea, eta ez daude ohituta umore ikuskizun batetara, da bota esun astakeri horri ez diote parrein nahi. Ja, bestian onduan. Hoi da, eta ikuste juzu, iskutuan parrein nahi, ez parreingo zenu igual aldamenekoa kontagiatze jozu, horra punto dago, eta zabalduko litzake beste ambiente bat, eta hori izatean ikuste Euskal Herrian batez ere herri txikitan da hori izatea lasailena. Baina beste sektore batzutan, pixkat, ohitu hauak, gaztexi hauak ere bai normalian, errexo funtzionatzela. Botazak hori honera manez. Ondo, bueno, hemen, ikusi zuen nola markatu jaun oiazkoa, guain hemen, tipulinean berdia botazio, eta ikindako, barkatu, jengi horreta batzu jare bai, martxando. Kategorikoa, erki pikatueko hori. Hombre. Zino, ikus launare ondo moitzek, hemen, ondo pikatuek, ondo raiatuek, ze sozidaden da ibiltzea, Bazparen naiz demostrazioak egiten hasiko kutxiluekin, ez dela... Baina, ibiltzala izu galdian. Ez pentsa, bai, naizelako gurasuakin bizi. Eta horre, derri hortasun puntu bat eukitzeu, baina nenuk esango nire espezialidadea da nigan. Bueno, guain. Pimenta pixkat, botako dugu, ja, kakaoetek, vale? Eta piperminare bai pixka botako ziot. Vale, hor nahi egitea dakakena jotean dek guain, bainatxo hauek, bueno, piperra o bainak, dakena. Na, ez una, zeuk esatezuna, hemen zuk egintzezu, ez? Venga, hola, bai, hemen, inorek ez digantzen. Pixkina dekitzen dugu jot. Eta pixkat hola. Vale, diagonalian. Diagonalan, hola. Zer da, politxo guau, oso hori izango. Hola, ikutu berezi bat emateko. Vale, hau, itxura errartzen egin da. Ikusten zu hor pegatu dan hori, hori da fundamentua, eta honekin eskatuko dugu, Zuku hau botako zio hemen txekauna, txaka, dena, eta hori ingoana da askatu guain. Betu nola askatzean, segituan. Eta horren bat ezio, saboria erra. Bueno, eta lehenengo aldia. Goatzala lehenengo aldia junitzana bakarrizketa baten da, hor jenden aurrean ibilitzana. Bai, ez goatzeko, moguan. Lehenengo aldia goau inberrizatea bazpare. Eta zelo itxapen dazka. Ondo? Bai, esate jut, eukinun sentzazioa inondorenian izan zan, uste baino errexo izanan, gaina bi aldiz segidan inberri izan genuen arrakasta eukizulako, imaginatzet herriko baten bat sartzezunean jende gehiago animatzea izula. Eta bi aldiz segidan ingenuen, da, bigarreneako ja solte hori bai, eta esan ziren, motxi indek, nik gehiago iteko bazekat, Eta orduan, gehiago luzaunitzan, eta, bueno, nahiko... Nun izan nuan? Nahiko oroitzen, herrian bertan. Deban bertan? Bai, arriskutsua. Bai, ez da? Jende batek beldur hori eukitzeu, baina, egia esan, ez dut euki pega ondiri, gaina deban oso publiko hona dago. Kulturrelkartean, azkenean, bakarrizketan mordua antolatzen dira, eta jendeak ohitura askoak ajuteko, eta esan nuke, Euskal Herriko publikorik onenetakoa. Naiz ni gure herria famatu zalia, baina bai, hori, aitorpen hori... Paraje harra da egia esan, debako alde hori, egia esan, hemen beti,
Jon hostitak, eleke itxio, eta zautza, eta onjarri bi, eta debo eta astu, eta jendia ez da. Bai, baina ez pentsa turistak aldatzea ere, Bueno, gaur egun Zumaitik area bidian, da zenbat erromez, da zenbat jende pasatzen nahi da, Bai, fededun baino erromez gehiago da, be. Bantxe egitea esante. Pipermina gustatzen zait, pikante salia balaiz, manez. Ez berezik. Ez? Ba, ordu netzizko dana botako, bale? Bueno, bota nahi baldin batzu, nik operatzeakoan, ingo ez, eta lagustiako dela esan. Venga, ura ean geho, eta listo. Arroz asko hartu geho. Igual dingo naiz. Hau botatzea nahi aldezu. Hori bota ja, barazkita, bai. Txoin gabe. Txoin gabe, hori dek. Eta horrengo deuna da, bai, piperra botako zio. Toi da negoziatzen jungoa. Venga, aurre horrela, eta horrela, xe. Bueno, hemen txe, earki gitxastik. Hode, gorko baina puxeta jegor bera bota zagarrontzira. Hau jarriko dugu hortxe. Eta almondik itak dituk, aragi bolaketa italdituk. Bai, hori erresa da. Bai, ez da? Bai. Aragi ja egosi, o ja bola ginda erostituk arategilean. Tokatzean, hori alperkeian arabera izatea. Alperkeian arabera. Bai, baina azken aldian eman ditola, jende askontza sukaldatzeakoan albondigak iteatikan. Bai, Bai, eta damuture bai, Nolakoak itetukik? Borobilak. Borobilak, bale? Borobilak. Detaila izatea, ez, aragila, pixka perrejila, batzuia... Zne pixkate, bai, da hogi railaua. Lehenen itzan horren salia, baina hori oitura hartu merki bateatzeko. Merki eta xamurro gehatzituko loa bat. Ba, ez dakit ze indan bere ze sekretua, baina... Egin gizuna hor fileta ruso, bezala, fileta rusoa botatzezako desente hogila, eta esnia eta aitikina xamurra laga. Baina, bueno, gabere, puntxoan lagatzen baitu gehozita, ona galditzeko. Bueno, hemen txe, indeuna da, barazkidan amartxan jarri, arroz abaitu ja, arrotu zego, geho hori ingo duna barazki hauek ondo murrizuta banean behaiekin salteatu, eta esan dakua, inberetena da nik honea, guain, estilla bota, eta esti honen gainetikan oliaskua, eta hemen ebai eharra indio. Buah, oso puntu emango zio honei, hemen, dagau, estilla, basoko estilla, hola, iluna, eta oliasko ere bai, barroa. Venga, hau hola, hemen. Leno markatu bakarrik, jende barrutikan hori gordina zio, gordun hemen 10 minututan nola inda ongoa. Eta ingo duna da bitartian, erreportaia ikustegun. Eta zehazki, almondika ikastegun gaitu, horregatik izan dira. Kasuela laino goaz, behazainea, Goierrira, eta handago Iker Markinez gure zain. Oazen ikastea. Ei, haupa Joseba, bueno, artista, hemen txegare Goierrin, hause bai leku eharra. Bueno, ni Iker Markinez naiz, eta kasolako sukaldari eta arduraduna. Eta gaurkoan ikasi behar duzute nola egiten ditugun bertan, almondiga eharrak. Ba, hemen txegare gaurko erreztarekin hasteko prest, Esan bezala, almondigak egin behar ditugu. Kasolan hasiera baten ez dituan egiten, baina ja orain dela gutxi ja errezeta honekin hasi ginen. Gehien bat, almondiga dielako nik uste dut etxe guztietan falta ez den plater bat. Baina bai ikusten genduna da, edo somatzen genduna da, askotan adiktibo gehiegi erabiltzen ditutzen almondiga prestatuak daudela merkatuan, eta nahi gendun guk egin almondiga batzu, baina etxean prestatu ditugun bezala beti, era natural batean, inungo osagarri kimikori gabe, edo inungo, gehigarri artifiziali gabe, era bat natural, eta horretarako gaur eskaintzen dizuet, pixka bat errezeta hau, era errez batean, nola egiten ditugun, eta baita ere nola kontsumitzu dezakezuen, zuen etxean. Bueno, errezetaren lehen pausoa, gure almondigan forma ematea, eta nik uste dut etxeetan galtzen ari dela, pauso hau, eta oso polita izaten da etxe giroan familiko txikiek ere laguntzeko. Lehenengo behar duguna da aragia erretilu zabal batean ipini, bertagara joango gara gehitzen bai gatza, bai piperrautxa, perexil ondo txikitua eta batzuria. Eta guztia ongi amasatuko dugu. Ja baina amasatuta dugula, hasiko gora, pelotak edo bolatxoak formatzen. Kasolan ikusten ez zuten bezala, tamaina ertaineko bolatxoak egiten ditugu. Baina egi esan, hau oso gauza pertsonala da. Badau jendea gustantzaiona oso txikia egitea, eta badau jendea baita ere, igual agian masa gerozta azkarrago bukatzeko, eta oire turko badalako, almondiga handiak egitera.
Behin gure almondigak ja formatuak ditugunean, egiten dituguna da prejitxu. Olio pixkin batekin, batzuak haitxuko zate pentsatzen, eta irinik gabe ari da prejitzen. Bai, egia da, garai batean jende askok irinarekin prejitzen zituela, baina honei ez zait gehiagi gustatzen, zikinkeri gehiagi xurgatzen duelako irinakin prejitzen ditugunean. Beraz, garbian, formatuta dauden bezala, horrelaxe prejitzen ditugu hemen. Behin almondiga prejitxu ondoren, lapiko berdinean, egingo duguna da saltxaren asera. Horretarako, bai tipola Juliana erara eta bai azenarioa, txikituta errebosten jarriko ditugu. Errebosten edukiko ditugu gutxi gora dela 30 bat minutuz. Ondoren tomatea gehituko diogu eta guztia pilpil batean suabe egosten edukiko dugu gutxi gora dela beste ordu erdi batez. Egongo delako jendea pentsatzen ni tomatea ez zait gehiegi gustatzen. Tomatearen ordez egin dugun hasierako pauso horretan, barazkiak potxatuarekin eta irin eta ur pixka batekin, betiko saltxa, almondiga saltxan esaten dugunen ez, tomaten da saltxan, hori izango litzeke, beste saltxa aukera bat. Bere horretan prejituta ere, gero ensalada batxo batekin, edo hoi aukera ere ona izango litzeke. Eta gero oso garantzitsua da, haragi xetua edo haragi pikatua erosten dugunean, egunean xetutakoa izatea, eta ez dela komeni, igual gehiegi hosi dut, igual, kongelatu ingo ez, hobea da, denak egitea, boleatu eta dena prejitzea, eta nahi balin badugu kongelatu, ja behin prestatuta gero eta saltxan ditugula, horrelaxe kongelatu. Askoz ere, emaitza hobeagoa ematen du, haragia bea kongelatzea baino. Irakin honek 5-10 minutu baino gehiago ez diogu ematen. Lapikotik platereratzea besterik ez zaigu geratuko. Jakin gaurkoan, almondigak bere horretan utziko ditugula platereratuta, baina agian zerbait kompletoa nahi balin badezute, arroz txuri pixka bat ondoan jarri ez gero, badakizute plater erabat kompletoa edo osoa. Ekipo, gaurkoan ere egin dugu saio eharra, kaxolako almondigak prestatzen eakutsi dizuegu. Eta badakizute non gauden, behasainen, kaxolan, beraz etorri eta gozatu. Iker nausiaiz, eta esan deken bezala, haupa behasain da gora goierri, Zer almondiga betikoak indikutu tomate saltxa batekin da, haragila guelta. Eleante. Bezarka hondi bat, eta aurrenare irrikitan egongo gaituk, Iker, ikasteko. Eskerrik asko eta jarraitu hor, langile, beti eurrian nahota. Beitu hemen, barazki zeitxura hartu duten, bertara botatzeko arroza, salteatu sesamo olioakin, da listo. Eta hau beitu, haure itxura hartu du, baino, oiazkoa, zukua jotean enian, bestian murruten jotean, baina pixkatola ikustezu likido antzea da hola. Orduan, hori loditzeko, harto irina urakin astuko eta pixka botako jot loditasun puntu bat emateko. Eta, prestatuko olio perexi bat, bale? Bilatze baiz, bai? Manex. Badaki, manex astigarraga hemen, bakin eseme esarrena nola izan eiken. Manex, bai. Zamerun jokin, Bota jok. Horrea, ostok bota itzak. Gio, gatza pixka jarriko ditor, laguntze ziokelako, eta ostoiek tagatzakin papillatxo bat intzak. Matxakatu, baino papillatxoa freksiba maiok, Eta gero ingokenaek olioa botatzen jun, eta hor botako dugu geho plateran gainetik botatzeko. Bale, hemen inberretena gauzatxo bat, zatik hanbeitu, hemen batzu jak hemen erreta daude. Horrea bota berren, atako eskiat maigainia, tablara, zehazki. Eta ingoitut matxakatuta hemen bota, barroa. Zapore pixat emateko hori bai. Kalte iketziok eta ingo. Zetan diazu, olioa batea botatzeko ondoren? Guen aurren egitezu una, hori pastilla batxua egin, ondo, oidek. Eta, gio bai. Ja, pastatxua ondo egin da, bestela dantzan aztek eta gehiago kostatzea. Bueno, basekiat, boxeo egin tekela, ez da? Zaldia zu jarri. Bai ba. Hordakaken petxua egin da, Ibiltzea izo, jarraitzen dek edo ibiltako aiz? Afizioa, hoxe, dakatola, bakarrizketa azta la parte, urte batzuk ingo ditut. Bakarrizketa da, baino gehiago, 2008an, hasi ginen, justu pandemia garrapa baino zozelen txio. Eta hori ze, deban bertan? Eta zeitze, bai, deban bertan. No, gute, izela, gimnazio bat? Jotasu boxing. Jotasu, eula. Jotasu boxing, klubeko kide. Ondo. Eta hor ze, bakarrik boxeo ematen da? Olako arte martzialak ematen jaldekutan? Bai, ez dakik igual kickboxing o muay thai da? Espezializabak. Boxeo, bale. Ikasteko hobeto,
Vale, bai. Eta, zein dekire puntu hona, krotxeta, o gantxua, o da, gerri hori honakak, o ze, Txarra zerreztakaten galdetzea izango litzak, no zeiten dek, afizio bezala, o noiz baiti... Ez, afizio bezala. Noiz baito, Ez da oso irrin kompatiblia batea. burua erabiltzea eta golpeka ibiltzea. Gustatzait. Enaiz oso kompetitiboa. Ez, Eta nik uste horre ibiltzeko kompetitiboa izan berdala, eta sinistu inberdazela. Ez dela, ja, hainbeste urtean teknikoki haintxarra enaiz. Vale. Haintxarra enaiz. Surfian, hor deban egolatu arraskazu eta, ez? Batez, pasian noanean pixa betu eta askoz gehiago ez diten. Vale. Ondo, eta gero aldez, egun libretan, guta izen, plaira bai jute zai, eguzki jartzea, o mendialdea jutea, izo ze gustatzen zaik. Zagat, nik plaira gehiagi juteko itxuraik aukeran mendira jundan nahi jo. Bai, Bai, baina oitxura Itzaletik gehiagik ez ibiltzeiz. dakat, Artikulazio flow joku honeiz, eta mendira jundako egitzen gero garriko mina, belauneko Bai, mina zoze atetzea eta bozeo inda hobe. Pasian ibiltzia hobe, ez dela, ala pixat, zarra bezala lauan. Mutriko errako laxe tortzea deba, lauan Bai, ibiltzea. Adin bateko, bai. Ondo ziok. Nire aitare zautzen da baserria junan bizitzea, baina kero pasian, eta zautza, Kotxean jetxi eta pasia lauan. Bazpare. Oidek, bikain indek. Guain iten dek, trrrrak, txorrito, eta ligatu pixka. Txorrito, eta ligatu. Aparrate arte eman berdio? Aparrate arte, ondo. Bueno, eta, bertxolari izan dako aiz, ez da? Horrei euste aldiok, ose? Nik uste bizitzan denpoa gehiago pasa ez dela bertsolari ez izaten, bertsolari izaten baino. Nahiko behan du hasi nintzen. Bertso eskolan da 18 urte bete, karrera jundako garaian hasi nintzen da. Bueno, ibili izan geha. Hola, pixkat, mozkortutakoan da, lagizu nola izatean. Eta lehiaketetan da horrar ere ez, hor. Gipuzkoako txapelketan da, ibiltzen naiz, eta pasatik gaztetxera zanian dare bai, baina, bueno, lehiaketa baino, zerbait gaztetxero gaua zan, da. Eta honetaz, aldek bizi, ire bozeo eta ire bakarrizketa eta ire honekin, edo zindek ire hogi bidia. Bozeotik ezin da bizi. Junberdekala, nola hori arte marziales mistaz. Hoi da, igual, suerte bizkatekin txiste mate grazia ingo eta hortxe, aprotxa berko, eta ez dela lehenengo aldian ja karrera bukoko nuke, zehose hauzio nor jende gorra ibiltzea. Zindek ire hogi bidia orduan. Baina jardunaldi murriztuan nabil irakasle bezala zen lanbide ziketan. Vale. Eta zerrek ze ematen dek? Danetik ematen dek, o gaztetxuekin hau, o ze... Oain oinarrizko lanbide ziketan nabil. Gero, karo, ni ordezkoa naiz da, urtetik urte aldau jo. Baina baina nabil, gazte balengo, zipa zan hori bezala, baina oinarrizko lanbide ziketa ditzen zailo. DBH atea zinen da biltzan batzuk, nola behit titulatu eta zeus espezializagoa ikasteko. Vale. Ondo. Bueno, aspertu ez aiziten behintzat, ez da? Ba, ez pentsa, jardunaldi murrizti da da, aspertzeko denpoa emateu. Eta murriztu daik eskatu, hori hola tokatu zaiko, otzio gain bestela, no sé, gertatzen deko. Aukera hau inber, nik erabagin nun DBH-ken indula gehi tentatzen, adin tontuan daun jende gehiagi dola, eta irakasle izatia, ez da la polizia izatia, nahi polizien izan. Eta DBH-en polizia nahi berdek jaia, ez da? Bai. Katxeo gabe eta hostiak emateko baimenik gabe, baina más o menos disiplina. Bueno, a ver, saioa bukatzeko hemen, botoia memortziot, A ver, zeus ezeka. Takatanik txiste honikan, Bakizu, batzuk esateko ardilatxak desagertzen nahi diela. Bai. Nik uste ez diela fijatzen Arabako kotxe zarren peatinetan. Hor bazio nahikoa, no? Bazio. Igual ja usketak eroitzen nahi dira. Vale. Baina, nik kotxe zarrakin batea desagertu dela ardilatxak. Ni beste bat segat, venga, ni beste bat segat. Zuria o lapurtutakoa? Neria. Handik aurra zuria. Bai, bazio bikote bat, ja 5 urte zeudekela elkarrekin, eta esateziok bat abestiai. Dice, 5 urte elkarrekin gitxaudek, eta guandik ez diak ezer erosita. Baina den da aldakako, eso se saltzaldeko. A ver, con chorima lo que ya esan berra, Ai, ama, bueno, hola izatea. Perezil pixka botako dugu gainetik an, nola ez, bandera txore bai jarriko jau, eta hemen da gaurko arroz espeziala,
eta Manes, Astigarraga. Txukuna. Eskerrik asko, tortzegatik. Bai. Guantxe ingo ju beste platera eta hemen gatuko ditu, billo. Bai. Nik esango nik indetela, Vale. Billokin dillo, billo. Bai. Nik eta ikik. Txak, baina jan billokin goia bai. Agur laguna.